marron egongo da. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Maialen, Xavier, arratsaldeon ikusentzule guzti-guztioi, gazta beti ez da ekarri behar. Hemen ez duzte Zuek, gazta. hala ere, ez dakit, beti eskean zaudete. Egia da. Osea, azken aldi hontan asteartero etortzen aizen aldiro, Bai. hurbiltzen zaretenean lehenbiziko gauza eskatu. Zuk ere eskatu. Fraiden pixka ditxura hartzen hasia zare. Hori Xabik. Zantazkean ari garela ematen du urte osoan. Hala da, baina nik beti zerbait ekartzen. Bai, egia da. Eta gaur ere ekarri dut. Bai. Nahiko tramankulua dago hemen, Bai. Nahiko tramankuluak eta... Zerri buruz izin behar diguzu? Galdera ona. Arotz sartu zara? Aritz. Enaiz arotz sartu, aritz sartu nahi. Baina ez, gauzak ulertzeko, nik tresneria bat ekarri dut, ze bada abeltzaintza eta nekazaritza sistema, bueno, zahar bat, baina gaur ere berria bezala datorkiguna, badela nola sortu gure nekazal eremuan egoera natural bat, basa egoera bat, gure nekazal beharrei erantzuten diotena. Alegia. Guk adibidez, larretoki bat baldin badugu, edo baratze bat baldin badugu, eta bertan pilatu daitezkeen xomorro kaltegarriak kendu nahi baditugu, pestizidak erabili beharrean, erabili ditzakegu naturan dauden aliatu natura. Beste animali batzuk. Esate baterako, estrabiko euliak jateko, enarak sartzen diren bezala. Edo, gure landareek lorea behar bezala atera ondoren polinizatua eukitzeko erleak. Erleak. 20.000 erle. Bai, eta zuek erleak ere badituzue. Bai. Orduan, ze gertatzen da? Horrelako tresnak badirela gure nekazal eremuetan baliatzen ditugunak, hain zuzen ere aliatu horiek erakartzeko. Agrikultura erregeneratiboa edo birsortzailea den nekazaritzari begira egiten diren, irtenbideak dira. Eta irtenbide hauek bi gauza dauzkate ona. Batetik noski ez ditugula kutsakorrak diren baliabideak erabiltzen. Eta natura pobretzea baino, kaltetzea baino, natura aberastea ekartzen dutela. Eta bigarrenik, gure naturarekiko lotura, ulerkera hobetzen dutela. Alegia, naturak nola funtzionatzen duen gero eta gehiago balin badakigu, haren beharrak asetzen, zaintzen, hobe dakigu. Eta ibilbide horretan baditugu kriston irtenbide pila. Eta gaur, pare bat erakutsiko dizkizuet, erakusteko, nola funtzionatzen duen horretan. Oso ongi? Nondik hasiko gara? Adibidez, erlauntza, ezagunena dugu, eta azkenean, erlauntza bere zer da. Erlauntza da, erleek toki egoki bat topatuko dute, beraien hazkuntza emateko, beraien arrautzak erruteko, eta beraien larbak, pupak aurrera ateratzeko. Beraien harrak. Orduan, gizakiak ulertu duena da, zer behar duen erle batek hori egin dezan. Gero, egia da, gainera eztia ematen digutela, edo argizaria, edo jalea bezalako, lehen gaiak ematen dizkigute. Baina berez, erleek ematen diguten eskaintzarik oberena polinizazioan datza. Beraz, erlauntza batekin egiten duguna da, ulertu, hemen erleek beraien zeldatxoak jartzeko tokia topatuko dutela. Ara, hartu ezakegu? Hemen eraikitzen dituzte... Hori da, hor eraikiko lituzkete, guk jarriko genizkiege argizarizko panelak, eta beraiek hor eztia. Lehenbiziko zer egingo lukete? Arra eta eztiarekin arra hazi ahal izateko, ez da? Hemen babakizu erle beltza dagoela, adibidez, bertako arraza bat dena, eta erle beltza elkartea, erbel elkartea ere badaukagula, hain zuzen ere, irtenbideak ematen dizkiona arraza honi eta eztigintzari ere. Adibidez, hartzaiok edozein laborarik erleak behar ditu inguruan. Egia da. Behar ditugu polinizatzaile horiek, gure landareak, gure belarrek, anistasun hori eskaini ahal izateko. Beraz, aliatuak dira eta tresnak baditugu, animali horiek erakarri eta horiekin lan egin ahal izateko. Eta zuek badituzu erlauntzak? Bai, badaude, Aldaba, Bermioan, dauzkagu erlauntzatxo batzuk, nire Arreba Itxasok eta nire lehengusua Aitorrek bereziki eramaten dituztenak, baina oso konstiente gara, kriston mesedea egiten digutela gainera. Etxeko eztia jasotzeaz gain, gainera badaukaguna da, aliatu ugari, bere lana egiten dagoeneko, giro epelak bultzatuta lanean hasiak zaizkigu. Eta ondo prestatuta egon behar du batek erlauntza bat izateko, ez da Aritz? Txoko egoki bat eduki behar duzu, noski horretarako, zaindu egin behar den bitarteko bat da. Pentsa erleek neguan ere,
gordeleku bat behar dutela, baina batzutan ere jana beharko dute, jan hori ere zaindu egin behar da. Lurpean ere egoten dira, ez da, neguan? Lurpean egoten dira, bereziki, gure erleen kontra aritzen diren iztor asiatiko horiek, ez? Baina egia da, erleek modu naturalean bilatuko luketena da, neguan arkaitzpe bat, aritzpe bat, o zuaitzpe bat, borren bat edo, bertan gorderik negua pasa alitzak. Osongi? Zogoxoa den hor behatza pasata gero horrela niri ikaragarri gustatzen. Ederra, beste tresna bat ekarri dizuet, agian hau ez da inezaguna jendearentzako, ez dute lotuko nekazaritzarekin. Hau txorientza da. Gaur egun nekazaritzan... Bai, seguro. Txerrientzat esan dut. Txorientzat? Bale. Txorientzat, bueno, bai eta ez. Bai eta ez, joango gara pausa. Hau gordeleku bat da. Epa! Erakutsi. Kabitoki bat da, ez da? Bertara zer erakartzen dugula uste duzue? Txoriak, ez. Bai, hegaztiak esango nuke, bai. Baina ze hegazti motak erakarriko genituzke. Hemengoak. Afrikakoak tartean etortzen dira. Txikiak. Hau da pasatzera. Onera ez da arranoa sartuko? Bueno, esan nahi duana da, hegazti intsektu jaleak erakartzen ditugula. Hori zen erantzun. Ze hegazti mota asko daude. Baina hegazti bakoitzak bere kabi motak bilatzen ditu eta bere gordelekuek behar dituzte funtzio batzuk bete, ez? Eta orduan, txorikutxa asko pentsatuta daude, hain zuzen ere, eltxojaleak diren txori hoiek erakartzeko. Zergatik, edo nola? Hoiek izango direlako gure landa eremu horretan, egon daitezken izurriteen kontra, lan egingo duten aliatu naturalak. Beraz, erakartzen ditugu, ze noiz da hegazti intsektu jale batek gehien jaten duen garaia. Udaberria. Uda. Udaberria izango litzateke, uda izango litzateke zergatik. Zergatik. Intsektu gehiago daudelako, edo izango da, Xabi, bai batetik, baina bestetik, hain zuzen ere, intsektu gehien, alegia jan gehien dagoen garaian, kumeak eukitzen dituztelako. Eta norberak bere burua elikatu behar izateaz gain, bere kumaldia elikatu beharra dauka. Pentsatu zazue, enarek, inerek, edo galtxoriek, hor ikusten ditugun galtxoriek, edo, lepagorriek, animali intsektu jale hoiek, zenbat eltso eta zenbat xomorro jan ditzaketen. Pila bat. Kumaldi, asko dira. Horregatik, nekazaritza eredu honetan, birsortzailea den nekazaritza eredu honetan, oso ohikoa da zure inguruan, ezpalin badaude, berez naturalki, babesa eskaintzen duten, txori hauei, kabitokiek egiteko, babesa eskaintzen duten tokiak ezpalin badituzu, berez hauek jartzen dira. Eta hauekin erakartzen dira aliatu hoiek. Orduan, imaginatu behar ditugu, albiko eltsoak jaten dituzten, edo elbia jaten dituzten enara hoiek, gero, bueltan etxera joan eta behien kumei mojoarekin janaria ematen. Hori da, eta beste gauza bat, jende asko ez dakiena, irudi batzuk azaldu dira, baina nik kabi hau kenduko banu, honek berak beste funtzio bat euki lezake. Eta horrelako gordelekuak izaten dira ere. Beste animali bat erakartzeko. Intsektuak jaten dituen. Listorra, ez? Beste animali bat muxarra. Hortik sartu behar du. Muxarra ez. Muxarra izateke. Baino, urbildu zara. Hegaztia? Xagua? Arratoia? Sugea? Urbildu zara. Sugea ez. Maialen urbiltzen ari da. Karraskaria... Urtsintxa? Ez da urtsintxa. Mamiferua da, baina ez da karraskaria. Egan egiten du. Xaguzarra? Hori da. Xaguzarra edo arruazun, badakizuen nola esaten diogun? Nola? Gauinerea. Gauinerea. Gauinereak dira intsektu jale oso trebeak. Eta gainera intsektu asko jaten dituzte. Horregatik gure inguruneetan, gure estrabietan, gure etxaldeetan, gauinereak nahi ditugu. Hoiek ere horrelako gordelekuak topatzen dituzte. Bertan, egunean zehar egoten dira gordeta, gero arratsean, eta, egun sentian, eizean aritzeko. Gure etxeko teladutupean ere, bai, bakite egoten dira. Sorteko zarete. Ze xaguxarrak edo gauinereak dauden eremutan, intsektu izurriteak oso kontrolpean egoten dira. Orduan gustatzen zaizkit. Beraz, nekazaritza eredu horretan, olako kutsatxoak ikusten baldin baditugu gure negutegietan, gure baserrietan, eta gainera ongi plantatzen baldin baditugu ulertuaz animali hauek zer behar duten, erakarriko ditugu, eta gure ingurunean sortzen duguna da ekosistema bat. Ekosistema bat gure beharrei erantzuten diena. Askoz hobe da ekosistema bat sortzea, kimikoekin ekosistemak suntsitzen egon behar izatea baino, ez? Aritz, hirugarren bat ekarri diguzu, baino... Ez da hirugarren bat, Maialen. Hau da, banekien, pentsatuko zenutela... Ze bukatzen ari da. Bai, hau da erlauntzaren tapa.
Hemen jana jartzen zait. Normalian. Gaur gainditzen ari gara azterketa, Xabi? Eta jana jartzen zaie eta nondik jaten dute bere azpitik? Hoixe. Bai, Hoixe. Eta begira zazu, hori da. Kabia orain egina topatu dugu. Baina horrelako zulo bat uzten duzunean, eta horrelako etxetxo bat uzten duzunean, kabia beraiek egiten dute. Barruan, beraiek. Eramaten dituzte ostoak, belarrak eta horiek pixkanaka. Animali hauekin, honekin bukatuko dugu, bai? Bizkor. Eltxo jale hauek eta zer behar dituzte? Gure ardiak, gure ebeiak, hoiek eta hoien inguruan pilatzen diren xomorroak beren elikagaia izaten da, eta kabiak egiteko artila ere. Honekin arditara itzuliko ginen. Ze jatorra